Bueno, baina, bilak eta mar, bainikan, bueno, batzuia eseita daude mailan, baina ez dakit hemen zer da bazkalduko dute. Gu bitartean, geurera. Bueno, kaixo, irukote. Astriki lau punto zero. Hori. Devolution. Hombre, sentimentu ona. Honetatik. Bueno, ze, libre zabete edo Baskaria pres? Bai. Aspertuta. Aspertuta ez, baina, bueno, parranda etxiko gugu. Ba, nahize ondo pasa? Bakit ez naizela Pamela Anderson, baizik eta lesako Julian Jantzi, baina dinerito. Freskito balatzeko pres. Perdón, ze, pres altzete lehiatzeko, bol baiet. Bai. Tabernera? Ez, lehenbiziko lehiatu. Eta nire gara beste paseo balagia. Bueno, a ver, nor dago pres, nortzuk. Zuez? Ze? Kuak! Apoio logistiko engozko laguntzeko. Oia, zena bezo, aldamenetik laguntzeri hori. Vale? Eta, zue bilok pres. Bai, bol baiet? Bai, bol baiet. Eta, nor da lehiakia eta nor? Eta zu laguntzaile. Harreko nahiz hemen? Eta beha, guazen goti aldera. Ze, kioska hau zer da, hemen zer konzerturen bat edo? Bai, egon zin rantxerak eta egon zin mexikanak eta egon zin da... izan duzien, atzo? Bai, da garain egun baita, Bale. Zenbat eguneko jaiak dira hemen mutriko ezamarron Markinean? Ba, zizien, bai, Martinetik eta Maken arte. Hor bai, azken aurreko eguna, ja. Azken aurreko, eta? Kartutxu errateko, ja. Begin zoluak edo pixkat? Gaur gainerako zinko xasiga gauziez, leku hartu bizan, eta dinja. Izena? Iñaki, eta? Jon, Markinarrak. Bai. A tope. Devolution, Astriki lau punto zero. Bai, berroi urtera aldu gara eta ja lau punto zero da. Baina, laro gehiez, baizik eta €100 lortzen dituzuen Ez da txarra. Vale? Hasiko gara, denbora. Zein koloretokak dira potxokiak. Urdinak. Bai, seguro? Bai. Denbora. Urdinak. Potxokiak, Potxokiak, pitufuk, potxokiak, urdinak. Bai, €1. Salauto, potxokiak, Txikitatik ikustuta da. The Smurfs, inglesin. Este es hori da, zemer, potxokak eta hasi barretzen euskaliak. Potxokiak, bai. Zuko konfunditzea, uste zeren nahi potxokak ziela. Laguntzeko zazegia, Taga, €1. Eta... Kajero ibiliko. Zu kajero, diru zain, bale. Eta... 5 segundo besterik ez. On gaizote, beha, guazen beti. Baina gauzak ez dira nola azten dien baizik eta nola bukau. Laurunekin, bukatu laurunekin. Baina daukat, ez dakit konfiantza. Uste dut ondin bartutela. Bueno, alegin dugu. Demora, zein kiroletako liga da Asobal? Asobal? Bai. Balomano, eskubaloia. Bai, seguro? Seguro. Demora. Bai, irabazi, beste €1. Baina ez du zinolako Ez zarantza. de balomano, venga. Ez da izango basket, ez da izango... €20. Bai. €1. Aterako dut hemen... Piñu dukezu hor galanta, venga. Bai. Bai, eskubaloia, oso ondo, bertxe €1. Ongi. Que no sali, amorrantze da. Amabi segundo, ondo. Triatleta da, Bai. tope da. Bai, La crisis de los 40. Zela, master gehiagoian edo. Bueno, Zenbat urte? Berrogei. Biok, berrogei. Bueno, hori da, berrogei urte. Hori da. Eta ni berrogeita zazpi. Bueno, base. Kamiseta kolore. Alere, bueno, ez eta zazpi urte pasa. Ondo, Sei matoke burra pres, Eta emango izut palpelo, Bai, hori ikusteko. Berrogeita zazpi hori, naparra eta sasoia, amigo. Ikusteko da, Ariadne. Ez? Ikusten hau bukatzen denean? Vale. Gero biharrez da mutu, Ez token arazik. Vale. Gaizki, itzaletiko somende izango naiz beti. Amigo. Venga, denbora. Zein gudutan hiltzen Cosme Damian Txurruka mutrikuarra, zientzialari eta brigadierra. Chaval. Zein gudutan hiltzen Cosme Damian Txurruka, zientzialari eta brigadierra. Mutrikoarra dugu hau. Antxe dago bere estatua eta plaza eta kale bat badoka bere izenean. Bota galdetu! Ez da nortikoa ba. Mutriko hemendikan gertu dauta. Parkatu, etorrena. Bueno, ya, €1 patrika. Cosme Damian Txurruka, mutriko kue hil zana. Ze kerretan hil zamakizu? Orain ja, Ez. 30 segundo. Pasengo. Ordon triatleta, Ja, gazterien. Zenbat emeno luztia edo motza. Parkatu, pregunta bat. Hau Txurruka plazan badaba, mutrikune Cosme Txurruka. Hori ze gudutan izan badakizue? Bueno, eta Ironman bat noi. Paso. Oian, Imposible, ez da Ironman bat egitea. Goizan ara, Berana. Ez da isunzuko ez dakit nun. ez daki. A ver. Ja, ba, inop ez daki. Waterloo, botako gu. Ba, Waterloo. Denbora. Waterloo. Ba hori, por decir. Bueno, marinera baldin bazen, Bai. nola Waterloo.
Ja, bai, Trafalgar. Trafalgar, hoi da! Atago euro. Hogei euro. Baina lasai. Hau deskuido txiki bat izan du. Bai. Eskate, azteko gana eta. Eta gaina bota huzu Trafalgar, Bai, gero. Bigori, Bai. Matiz txiki hori esan da. Zema denbora falta gaku? Mira, agortuta bat eta malu. Ondo, vale. Txarna izaten da, demora galtzia eta ero esaz matzia. Eske ikusiote ezaguela gauzie. Mutriko barra, mutriko... Mendikan zenba kilometra. Baina markinera, eta mutriko izen mazama jakingo, baina markinera... Baina bizila, unak moten. Bai. Zer da, 20 minutuko bidaia, mutrikora, hogeita Baina, ja gipuzko da, ja. Ja, beste... Ja, muga horrek eta bozutu tikia. Bai. Bizka txikurten ezkero ja. Orduan, mutrikora ni aredar, zaten dara, ezta? Bueno, Madrenetara jungo, baina, poco más. Bueno, a ver, demora, zein herrialdetan sinatu zen Maastrichteko ituna? Zein herrialdetan sinatu zen Maastrichteko ituna? Tratado de Maastricht. Non? Herrialdia, Belgika. Belgika, seguro? Bai. Seguro? Bai. Bai? Demora, Bai. Maastricht Maastricht. non sinatu zen. Hombre, Maastricht basan, Maastricht Belgika badao, Maastricht Belgikan izango da. Maastrichteko ituna. Hori dalata, Herberea! Holanda! Hogei euro. Hogei euro! Azkena da hobia, Azkena? Gero ya que acabo de digo. Oi. Jo, venga! Bueno, a ver, ez da zaila. Demora pixka behar guzu, baina ez da batere zaila, bale? Venga, eragiketa matematiko bat. Apunta hau, demora. 63.000, bosteun eta hirurogeita mairu, bider berrogei. 6, iru, bost, zazpi, iru. Zazpi, iru, bider Hoi da. Berrogei, bider berrogei. Venga, bota. Hogeita sortzi. Venga, bota. Bota, ondo inbar da, Hogei, hogeita bi. Amalau, bat. Ondo inbar da, Bai, seguro? 2 milioi, no da? Bostuna berroita amalau mila. Bai. Ez. Hogeita bost mila. 2 milioi, bosteun. Berrogeita bi, Beratzi. bederatzi eta hogei, bale? Bai. Denbora? Bai. Denbora. Bueno, hori ez zure kulpida, Zu numero no zeusatxo. A ver. Gaizkitien baduzue, lehia utzi barko. Bai. Eta izango zarete, denbora alde honetan, okera ez banaiz, lehenengoak usten. Bueno, harin edo txartu baina azkar. Baina, inberda, harin, baina ondo. Bai. Harin dando txoixek egan. Ez da ez dira, ondorroko batek. Harin dando txoixek egan. Kitiko. Bai, zuzen, ondo! Matx bola gaizik da, ongi! Raka! Bai ala bai! Gero trago erratuko. Daga, 1 euro, ongi. Bueno, ongi. Bieta maika. Venga, A ver, demora, zein da Ederra eta Piztia pelikularen ingelesezko izenburua? Ederra eta Piztia. The Beauty and the Beast. The Beauty, And the Beast. denbora. The Beauty and the Beast. ¿Qué pasa ahí? A ver, inglés sería de The botar. Beauty and the Beast. No puedo. Gol. Hori fallaba nada más. Bueno. Saca. Bueno, zure ingeles baina ere. Bai, bueno. No la zera, The Beauty. The Beauty and the Beast. Da, the beauty and the beast. A ver, The Beauty. The Beauty and the Beast. And the Beast. Ongi. Como the beach. Bueno, bita hogei. Venga, va. Bita hogei eta hogei edo berrogei. Berrogei euro. Bueno, ya. Bat. Berrogei. euro. Bai. Biderketa Bueno. eta hoxe, bai. Bueno, a ver. Errez bat. Venga, demora, nor da Euskal Gartasuna alderdiaren idazkari nagusia? Idazkari nagusia, ez sortzailea. Galdetu, venga. Eneko, tío. Nagu hoi. Zu nirekin hemen. Zura man. Nor da? Epa, parkatu. Eusko Alkartasunako idazkari nagusie. Peio ez dakiz zer ez da? Ez dakizue? Eusko Alkartasunako idazkari nagusie. Hora perilla dun bat. Peio... ez dakipa. Venga, beste batera. A ver. Hame, Luis Mari, campeón! Eusko Alkartasunako idazkari nagusie. Idazkari nagusie. Peio ez dakiz zer ez da? Perilla dun bat. Ez. Tío. Nada, kale. Venga, hamen ezkagan, la chavalería. Eusko Alkartasunako idazkari nagusie. Peio ez dakiz zer. Peio Urizar.
Buelta. Tope. Hori, eskerrik asko. Ba. Pello Urizar. Denbora! Bai. Pello Urizar. A ver, Urizar... Nabu hoi. Urizar edo Irizar. Urizar zauztie? Urizar? Bai. Pello Urizar, seguro? Nire Urizar zauztie. Tope, astrinki. Ba, Bai, oso ondo. Taka bertzeo. Taka, kajero, bai. Ja, irurogei. Iruto eta bi. Venga, Ari zen komentatzen Inglaterran bizi dela. Hoxe ba, ingleseko espadaki erantzune. Horret, duela asko? Duela asko? Marruteia. Bai. Gaze, inglesita bat edola edo tartien edo? Leoneko. Bueno. Leoneko mazteke, bai. Bueno, Inglaterran bizi zea? Laguntza parte izango. Bai, laure topetan. Bueno, askotan, Casa Herrero. Gutxillo de palo. Hoi da. Bota. Demora, nor da Inglaterrako Elizaren burua? Elisaku, de la iglesia, anglicana, bai. Nor da, Nor da Inglaterrako Elizaren burua. Zein da? Elizaren burua. Isabel Bigarrena. Seguro? Bai. Demora, The Queen. The Queen. The Queen, te da Queen. No me da Queen. Te da Queen, no puedo. No sé. Ya tengo duditas. Orduan, Miguel Dakir, bai. Elizaren bigarrena. Elizabeth Bigarrena. Elizaren burua. Erregina. Bai. Hori izango da. Bai, ondo. Erresuma batukua. Bai. Taka, Bueno, caja total. Erranduzo inbartzen nula berpiztu. Bai. Eta ya zeba, laro euro mando. Bai. Iruta proita bat. Ondo, vale. Iruta proita Minutxu bat. bat, Minutu. minutu. Vale. Bueno, bazen boi garatezta, pixka Venga, gora. urratxa, aurrera. Hemen, ondo. Hemen. Bueno, hemen ondo. Ba, nesun Hemen jendea eta gauzo galdetzeko eta ondo. Bai, ondo, vale. Eta, por cierto, bilak eta hogei. Jendik noiz bazkaltzen du hemen. Biter dia pasauta hori. Deno batera edo bakoitzera edu. Bueno, hor hartzen da, ordu tertzen da, bueno, alegintzen gana, bardin bukatzen, paella bakoitzak hasi dugu. Ahal izan da ben moduan, da bukatzen da, Eta ja, takata. Vale, ondo. Bueno, a ver, kaldera asko dira ja. Demora, Keplerren legearen arabera, nolakoak dira planetek eguzkiaren inguruan egiten dituzten orbitak. eliptikoak. Bai, seguro? Denbora. Eliptikoak. Ordon, hasien ez galdera botatzen eta honen arpegia poema bat. Kepler irabazi. Kepler eta gatu daula. Arpeixez, Gorpuzero bai. Eliptikoak. Eliptikoak. Eta zer eliptikoa ez da hori. Ba, kirela egiteko. Hori kirela. Jon estriatea egiteko netzen dena. Hori, eliptika, eliptika. Orbita eliptika egiten duelako. Hori da. Bueno, nola? Ba, gurpilak egiten duen Eliptikoa. Eta borobila, eliptikoa da. Orduan, hortik Hori dator. dela eta dator. Bai, ondo, bai, ongi. Bueno, ari gani ikasten honekin, ari gani ikasten. Listua, ondo. Bueno, a ver, denbora, nork irabazi du Brasilgo mundialeko urrezko eskularrua. Ez bota, baizik eta eskularrua. A ver. Neuer, bai, Alemaniako portero Neuer. Neuer. Neuer, Neuer, bai. A ver, nola behazten da? Neuer, baina azaten da Neuer. Eta? Zuk alemana ez bakizu? Bizkatxoak bai. Bai? Baita ere. Hau ingelesa da, ari alemaneko, osea zer. Ahí bolare. Bota zeu zer alemania, zola, bota. Ich komme auf das Basketland. Eta izar da? Euskal Retinator. Alemanaz, badaki, alemanen biletakoa. Alemanen inguru. Bai, zuze! Jon! Oso ondo! Paul Pogba. Neuen. Ono da? Neuer, ongi. Lau eta lau, 120 euro. Venga, ba. Bueno, ondo bikai. Badi, gauzi. Demora, nortzen Erromako enperadoria Nazareteko Jesus jaio zenean. Buah, txabal. Bega, azkar, berroita mar segundo. Nortzen Erromako enperadoria Nazareteko Jesus jaio zenean. Ala omen. Zein zan Erromako emperadora Nazareteko Jesus jaio zanien? Ala diote. Erromako emperadori zein zan Jesus jaio zanien? Herodes. Herodes zan, emperador romano, zan bertako zan. Erromako, el emperador romano. No, Herodes no era de Roma, era de la zona de allí. Era el rey de la zona de Jerusalén. Erromako, zakizue? Kapitas, ez, bai, ez. Nada, horrengo.
Ametxe, venga, gazteriziai. Ba, zenbat Erromako enperador izan zen, tiene Jesus gai honekin. Ero esan erromano? Errematorrak, a ver, bota. Julio Herodes da. César. Bota No bat, me bota venga, bat. va, denbora. Herodes. Denbora. Ez nago gadoz, baina, bueno, danako izan duztie. Herodesek zer agindu eman zon. Hiltzeko aur guztiak eta hori. Eta zer zen, Baina- emperadoria Es que a la ni- gobernadoria. Nik ez dut esan emperadorie. Bueno, zen gobernadoria. Hori da. Eta nik galdutu dizut emperadoria. Hori da. Augusto! César. ¡Claro! Va, claro, bai, Augusto. te digo. Ave César, oh no, Vale. otra vez pollo. Bota barrun, eta nahi dut bota barrun berriz. Venga, karri bai oro, Banekin zen esala, tío. Venga, buena leche, Herodes. Danak Herodes. Herodes. Banekin esala. Kaso Baina- ideatik te jodes. Eso es. Txalo bere bat, €1, ezta? €1, ondo. Amotxo denbori? Bai. Ah, vale. Ba, beto, €1, tío. Nola que demora bukatu? Lasai. Bai, tío, ¿no? Amotxo denbori. Bukau da denbora? Bai, bueno. 5 minutuak bai. Hori da, vale. Baina, diru gehiago irabazteko aukera ez. Bueno, ez da Oain dator, bikoitza ala ezerrez. Eta horretarako ez da galdera, baizik eta proba. Ba. Berreun irabazten Ba, dituzue. jaietan gaz. Baina, eta jotena galtzeko arriskoa dago. Baina, bueno. Eta egun hor daude. Izer gabe torrika, orduan barren duzku. Orduan bai, proba Bai, bai. egingo dugu. Orduan, bol baiet. Bai. Bol baiet, venga, bol baiet. Jo, nemo Arlita, bota guztak. bol baiet. Berreun hori jokoan, agarria zeiten dugu. Antrino betatzen. Ez. Nire hartzeko gogoko Urduri dago. Bueno, Urduri, hombre, Zema denbora, pillo egin bar dioz. Oain artekoa 5 minutuko argi neukan, hamendik Bai. horreko ja zegoetan argi. Balasai. Bota. €200 jokoan. Vale? Iñaki. Baukezuz, a ver. Ya está, ya proba ya. Baina €200 baukezuz hor. Ba, emetxe, mire, asko. Jak. Vale. Bado, ze. Badoz. Orduan bauzu konfiantza. Bueno, irazten bagu kobroko Vale, bai. lasai. Bueno, a ver, Ba. bueno, prueba honetan bilo hartu guztu parte. Ondo. Ongi, azkar muitzeko gaitasuna bauzute, Erraza, vale. erraza. Aurpegi ere bauzute. Behar da nada, gehiago. Uste baiet, vale. Orduan, adi, Ba. adi. Eiten alda. Eta da klasiko bat ere programa honetan. Zer lortu behar duzue, eta da, 52 zenbakiko, Bai. 52 zenbakiko, 15 zapata ezberdin. Guztiak desberdinak, 15 zapata ezberdin. 52 zenbakiko. 52 zenbakiduna. Eta, 2 minutu ja! Venga, pide hartzea. 42. Berrotabi zemakitxe. Venga, Bat. berroitabi. Venga, berroitabi, Amen. eta konprobatu behar da, Bai, hor, Vale, oso ondo. Gaztik. Abertu, Abertu, berrotabi. berrotabi hankidukuzu? Perfecto, venga. Ez. Bertzea malau. Utsu. Neuzkan eska mutila. Mira, denak ikusten. Berrotabi hankidukuzu, Lasai. Berrotabi. Ziko zeru mundu baten. Venga, Zuk hankidukuzu. berroitabi. Zer numero dukuzu hankan? Garri. Bai, zer zapatillak. A ver, Berrotabi. Vale, perfecto. Vale, itxolo. Ja, bi. Berrotabi da. Venga, azkarrago. Itxuko zeru zapatilla Venga, mundu baten. azkarrago, berroitabi. Vale. ¿Dónde daude? Venga. Berrotabi zemakiko Venga, zapatilla. vale. Bixi, venga. Ander, zemateku. Venga. Ja! Berrotabi zemakiko hankie. Barkatu, berrotabi zemakiko hankie baukizuen. 42. Ez, el 42. Tienes pinta de 42 tú. Hola, hankie, berrotabi daukizuen. Berrotala, SMS, agur. Arutz. Venga, berroitabi, karri. A ver. Berrotabi hankie zapatilla Berroitabi. daukizuen. Berroitabi, bai. Ez. Venga. Hola. Patito, ahí está. Dices que cambio 42. Bienvenido, a ver. La zapatilla para un concurso en la tele. Te traigo ahora. Zapatilla va bien. Descanso Un ratito. un ratito. ¿Y Bien. qué? ¿Eso no sirve o qué? También, pero... No, necesito 15 pares. Entonces, Déjame uno. me falta 14. Vale, va, pues. Berrotabi, 42, ¿lo que son qué? 42, va, pues. Berrotabi, ¿en qué zuruko? Berrotabi, ¿lo que son qué? Feliz. Berrotabi, señor que Berrotabi. ¿Y este comodún? Joder. Ni idea. Nada, no se puede comprobar. Soy se me ha ocurrido. Berrotabi, ¿y chicos, no? Venga. Lier. Zebat? Hola, a ver, bigote. Torri, quieto. Sakatu hain denbora.
Jarri ben. Zuenak ez dute balillo. Azeba, Alare. Esto no usan, Tira, hauek ez dira 42. Habez. 43, 45, 44, ez da izen ba. Baitzu, nik galdetu danak ze, berrotai. 42, ba, nahi zute konprobatu, mira, hemen, 43, hemen 45, Fácil, hau edia, Autoko ez. hone bali, hau da azkeneko, bale. Baina, bale, 3, 6, 43. 9, 10, 11, 12, Da honek atzeko? 12, hauek ez dira 42. Habez. Baina ala ere. Zemateko tartea zenuten, zemateko 2 minutu. Eta pasauti? Eta ja, nik galditu dut eta 2 eta 27, beraz, proba gainditua! Bueno, zin bardeo, sentitzen dut asko jon, baina, bueno, bueltatu diru hau. Iazte peña, ondo hasi zineten, ondo hasi zaete gero, Ez que amamos pareas bera, askotxo. bai, lortzeri badao, gaina, ferraita bida zenbaki arrunta, ez da zaila. Igual irura gitxa junbe. Baina, bueno, ai, bueno, Herriko media egunero netzat, eta da, ine, txalo bero bat, eta ine, zapatak voltatzea, ez? Bueno, a ver, norena da hau, a ver, zapatak. Hola, xen, hartu.